tableroa muitu. Zatikan, EH Bilduk PNV-ren alternatiba izan nahi baldin badu, soziala, politikoa eta dana delakoa, ekimenak hartu beharko ditu. Baita ere parean dagoen horrekin adosteko. Ni behintzat horrekin oso sinistuta naho. Eta Urizar jaunak ondo daki, nire teoria zein dan. Ez daki noiz, zenbat urte barru, ozek araitan, baino EH Bildu PNV-ren alternatiba izango baldin bada, da izango da, lehenbizi PNV-rekin gobernatu beharko du. Zeratikan dauzkagun helburuak, desafioak eta arazoak hain dira guztionak, bi alderdi nagusiek, behintzat bateak gobernatuko ez badute ere, hitzarmen estrategiko batzuk beharko dituzte etorkizunari begira. Eta nik lehen aipatu dituzun kontutaz eta eskaintza horietaz eta tal, ez nik joa ezertxore esatea, zeratik ondo dakigu eskaintza horiek nola eta ze urgentzikin iristen diran gure etxera. Gure etxera. Alegia Eusko Alderdi Jeltzalearen egoitzara. Horregaitikan, bai pentsatzen dut, prejuizioak eta aurrebaldintzak alde bate usteko garaiare iritsi dala. Iritsi dala. Eta zuk aipatzen zenun, ariketa hortan, 155. Artikulu horren inguruan esaten duzu, PNV-ek ate izten dio PP-ri Madrilen noski, itxi diogu, beak dauka beharra. Beak dauka beharra, guk ez diogu ezerro parituko. Ez dauka, beak dauka beharra. Hemen, behar presupuestarioa gurea baldima da, eta Alderdi Popularra plaza ardira etorri baldima da, ikusi duelako, beste inorrez dela sartu, eta 5. indar parlamentarioa izan da, jarri da plaza ardian, eta jokatu egin du. Oain, zen nahi dezu, presupuestotaz hitzegin ahal izateko zuen aurre baldintza betetzea, hau da, sozialistak etxera bialtzea, Alderdi Popularrari esatea, izu, guekin ez daukazu zeinik, eta geho zuen gana jutea, sare bat beharko dugu, ez? Sarea bakizu zein zen? Bi abstentzio, hasiera-hasieratik eta negoziazioa baldintzatu, hori da politika egitea.